Nafarroa Oinez festa beste urte batez hasi eginda urtengoan Tuteran, eta jendez gainezka lehen unetik egon dira 4 guneak. Giroa bikaina da une hauetan, eguerdian, eta aurretik ekitaldi ofizialak izan dira, eta gu bertan egon gara. Urtero legez, Nafarra Oinezera etortean euretzako atsegina izateaz gain, ikuste dut beharra dala, beste euskara zabaltzen laguntzea leku guztietan eta hemen bai, ez da. Euskaltzale guztientzako egun ederra izango da, eta ia eguraldia laguntzen dauen, ez da. Gainera nik uste dut egun hau garrantzitsua dela, Nafarrorako zer gertatu zen epaitegietan ikusite, ez da. Hizkuntza aniztasuna eta gitxitua izan den hizkuntza bateri ateak zabaltzea, da pertsona guztien hizkuntza eskubideak bermatzea oso garrantzitsua da. Eta kezkagarria da, zentzu horretan gertatutako epaia. Itxaron daigun, hori egokitzea, lehen esan dudan lez, pertsona guztien eskubide askatasunak, hizkuntza askatasunak eta eskubideak bermatzeko. Nafarroa beratuz denok dantza dezago, mugimendua sentitu gure ritmoa entzun, herri beran beti zara ongi etorria nago. Gure herri geroaren argi, orainaren herri eutxuskarari, erroenari auzolan elokarri, txikien hautari bozgora joan bi, ez etzi. Euskararen dizira, ekarri dibargia, herriaren indarraren, hauts geldi ezina. Herri erakundeen ordezkariak gaur hemen Tuteran herriberan egotea, euskararen alde, nik uste dut garrantzitsua dela, hori erakusten duen heinean, ez? Ikastolen alde, euskararen alde eta euskara hezkuntzaren alde. Uste dut hori dela gaur hemen egoteko sentidua. Nik uste dut inoiz ez dela erraza izan aurrera pausuak eman Nafarroan euskararen normalizazioaren alde, eta beste momentu delikatu batean gaude, eta lan egin beharko dugu inteligentziez aurrera pausuak ematen jarraitzeko. Ikusi beharko dugu nola, baina hori izan behar da gure orratzpuntua eta gure ardura, behintzat parlamentuan horrela egingo dugu aldugun heinean. Gaur euskarari berari ere bai bultzada ematera etorri gara Tuterara. Behar dugu, horrelako momentuetan elkartu denak, eta denak diodanean denak da, eta hemen gaurkoan ikusi dut nahikoa anitza badela ordezkaritza eta horrekin ere bai pozik. Batzuk ere falta dira, baina horiek faltan ez dut uste botako ditugunik gehiegi. Hobezen egotea denak, baina beraien aukera da. Ari naiz Navarra Sumako ordezkari ez eta ez baitut ikusi, agian bada inor, baina nik ez dut ikusi. Dio, talde horretatik kanpena, baina beste alde batetatik ikusten dut asko garela ere bai. Mezu berbera defendatzen, eta euskara badela Nafar guztion
ondarea, nafar guztion hizkuntza propioa, eta eskubideak badugula defendatzeko hori bera, eta euskaraz bizitzeko eskubidea defendatzera ere etorri gara nolabait. Atzo elkarretaratzea egintzen, Iruñean han egon ginen ere bai, izan ere atzera pausorik ezpaita eman behar euskararen defentsan. Eta orain epai bat dago, baina epaiari ere buelta ematen altzaio, hortarako bideak badira eta hortarako indarrak batu behar dira. Horretan gabiltza lanean, JFO, eta horren alde egingo dugu lana hemendik aitzinera ere bai. Helegitea jarriko den edo ez den jarriko, baina baietz esan digutena da gaindituko dela egoera, eta bertan bera gelditu diren artikulu horiek nolabait ere gainditzeko bide normatiboa jorratzen ari direla da. Ari direla lanean ikusten nola ematen altzaion buelta horri, eta beste behin nahi dut azpimarratu, atal gutxi batzuk izan direla bertan bera gelditu direnak. Dekretua bere osotasunean ez, baina parte oso handi batean aurrera darrai, eta hori importantea da bistatik ez galtzea. Beste parte horri buelta emateko gai bagara, ongi, gobernuak behintzat adierazi du nahi hori. Beraz, nien nintzateke geldituko hainbeste rekurritu edo ez rekurritu helegitea azken batez sala berberara dijoa eta ez dakit emaitza zen izan daiteken. Baina, importantea da ulertu izana, gobernuan ere bai, gainditu behar dela epaia hori eta bideak zabaltzen jarraitu behar dugula. Ikastolak jasotzen duen elkartasuna eskertzeko prestatu dugu jai hau. Iritsi da. Ilusioz eta espektatiba handiz betetako eguna. Gaur, gogoan ditugu, bidaide izan ditugun pertsona, talde eta erakunde guztiak. Zuon jarrera eta egindako ekintza guztiak eskertu nahi dizkizuegu bihotzez. Festa simbolikoa eta unkigarria da honeko hau milaka nafarrentzat. Zeintzuok euskaldunak izan edo ez, gure festatzat hartu eta bizi dugun. Argia ikastolako komunitatea osatzen duzuen guztiak zoriontzeko unea da. Gurasoak, ikasle eta irakasleak, laguntzaileak eta lagunak. Gaurko egunera iristeko urte luze bat pasa duzue. Lanez betetako urtea, estutasun eta trabaz betetako urtea ziurrenik, baina lortu duzue. Adorerik eman gabe, elkarlanean eta auzolanean eta nola ez, ilusio handiarekin. Nafarroa oinezi 5. urtez erabateko babesa ematen dion gobernu baten ordezkari gisa etorri naiz gaur hona. Babesa hezkuntza eremuan eragiten duen gisa, ekimenari Nafarroan euskeraz irakasteari bai ikaskuntza publiko, zein kontzertuari, biak osagarriak direlako eta de ereduan alde elkarlanean aritzea deituak bai daute. Eta babesa bereziki komunitate honetako hizkuntza eta kultura anistasunari, komunitate honek berezkoa duen hizkuntzaren bizitasunari. Euskararen bizira, ekarri digu argia, herriaren indarraren, hautz geldi ezina. Bultzada bat eman behar euskarari hemen bereziki ez? Bai, nik uste gaur aukera paregabea izaten ari garela, berriro ere aldarrikatzeko euskara Nafarroan eta bereziki Erriberan
gure hizkuntza ere badela, gure hizkuntza dela, ez dela batzuek sinestarazi nahi izan diguten bezala, ez dela gauza arrotz bat, baizik eta euskara gurea badela. Eta bizirri dagoela, baita Herriberan ere, eta Argia ikastolak, beste hainbat ikastolek, eta beste hainbat elkartek erakundek egin duten lanari esker, berreskuratze bidean daukagula, poliki, baina berreskuratze bidean. Eta horrek eskatzen duela, aldeko politikak eskatzen duela zonifikazioa behingoz gainditzea. Eta hori eskatuz eta euskararen alde milaka lagun ikusi ditugu gune desberdinetan, Bolondresen lana, nola baloratzen duzu hori? Baitzela da, nik uste Nafarroinezek zerbait baldin badut, oraintxe eman diote saria Rigora proiektuari ere, nik uste euskararen aldeko lanak hamarkada luzez izan duen ezaugarri nagusia auzolanarena dela. Eta Nafarroinez guztietan Bolondresek milaka lagunek egiten duten lan horri esker, ateratzen dira aurrera Nafarroinezak eta atera da aurrera euskara. Era berean, eta bueno, urteotan lanean ibili garen hoi, beti balako barrura begirako eskerron eta sensazio bat gelditzen da, eta bueno, nik uste gaurkoan ere, jende horre guztiak egingo duen lanak emaitza izango duela. Amaitzeko ekitaldi instituzional guztiak amaituta, bueltatxo bat emateko tartea hartuko duzu? Bai, tartetxo bat, orain ekitaldi ofizialak eta amaituta, aprobetxatuko dugu. Tombola ni tokatzen zaigun eta buelta bat ematera, igual gaztegunera, bazakitia jaukera izango dugun kontzerturen bat entzuteko. Eskerrik asko eta ongi pasa. Bi, esker, zuei. Gure bihotzak malkorik ez bidean. Gora gure bihotzak atzera pausorik ez bidean. Lehenengo gunera iritsi gara eta hemen ikusi ditugu neska talde bat, zuek dantzatu duzue guztiek? Bai, oso ongi dantzatu duzue, hori esan behar dizuegu. Eskerrik asko. Nore zuetako bat eman dut txiri buelta hori atxeraka. Bai. Bale. Bueno, zer moduz? Ondo. Luzea egin zaizue gaurko eguna iristea? Gogoekin egon gara orduan, pizkatxo bat bai. Pizkatxo bat bai, ez? Eta lan asko egin duzue? Bai. Dantzatzea prestatzea, zenbat kostatu zaizue dantza prestatzea? Saio batzuk, Bai, egon gara ikastolan saio bati orduan ensaiatzen, eta ostiralero egon gara ensaiatzen, eta gero egin ditugu pare bat ensaio general egingo genuen tokean, eta azkenean... Bueno, oso ongi atera da, ez? Eta orain, gauza gehiago egin dituzue? Astelenean joan behar gara garbitzera eskolat. Guztia garbitzera. Bueno, ina orduan patio saio ordu horiek, klase ordua galdutuko dituzu, Behintzat, konpensatzen du, garbitzeko. Bai. Jendeak ez duen botatzen asko, nahi duzu esan jendeari lurrera gauzak ez botatzea eta... Ez bota gauza lurrera, ze azkenean kontaminatzen du, kutsatzen du asko, eta ez du egin behar, ez du merezi. Bale, bueno, eskerrik asko, gero nahi dut erakustea dantza, bale? Baina gero arratsaldean, bale? Eskerrik asko, agur! Erabakitzeko eskubidea dugu. Prest gaude eta argi dugu. Zuk ere argi duzu? Emakume eta neskek euren eskubideak askatasunez eta berdintasunean gauzatu ahal izatea bermatu behar dugu. Martxoak 8, emakumeen nazioarteko eguna. Emakunde, Eusko Jaurlaritza. Euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik,
bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zu. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahia da baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaleetan bat egin genuen, elkar maite genuela erakuste arren. Euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi. Euskaraz bizi nahi dut goizen goizi, ezan bezan nire nahia da baizi. Ja ekitaldi instituzionala kalde batera utzita, orain ja festaz gozatzera tokatzen da. Bai, tokatzen da, eta gogoz gainera ikusten ari garen bezala, giro ona egiten du, eta guraldiak errespetatu gaitu, eta jendea gozatzen ari da, eta hori da, euskara eta gozamena beti bateratuak izan behar dira. Aipatu duzu, goizean goizetik jende pila bat hemen herriberan euskarari bultzada bat ematera. Bai, ezinbesteko da, lehendakari ordeak esan duenez, Ebro lurra, lurra emankorra da, eta euskararentzat baita ere ez. Horretaz justo galdetu nahi nizun, ez? Bultzada bat eman zaio arlo guztietatik, herritarrek, baina baita instituzioei ere egokitzen zaizue. Zer esanik ez, azkenean, euskararen legeak agintzen gaitun bezala, euskara guztion ondaria da eta bultzatu behar dugula, Nafarroaren lurra guztian, ez? Eta horretako gaude, ez? Pixka bat bultzada emateko eta instituzioetatik euskararen alde gaudela adierazteko baita ere. Eta amaitzeko aurtengo ibilbidea apur bat motzagoa da, 3 kilometro eta 200 metro, osoa egiteko asmoarekin etorri zara. Bai, eta motza geratzen baldin bada, beste buelta bat eman beharko. Vale, bueno, eskerrik asko eta ongi pasa. Bai, mila esker zuei. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, da gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahia da baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Euskararen aldeko aldarrirako asteburu berezia, ez? Bai, baina horrek esan nahi du, herri gogo bizia dagoela. Oso garrantzitsua da hizkuntza baten berrozen prozesuan. Beti aldarrikatzen dugu hizkuntza politikara ingarria behar direla, baina hizkuntza politikara ingarriena baldin badago ere, ez badago herri gogo bizi bat, ez da zer erdietzeko. Orduan iruditzen zai, egokitu zaigu, ni beti dinot, Nafarroainez tuteran izateak badaka bere xarma, badaka bere garrantzia, azken finean, dakigun bezala, legeak, bengo herritarrak, babes gabe usten ditu. Ikusi izatela, legeak babes gabe usten baditu ere, euskararen komunitateak ez dituela babes gabe usten, eta babes osoa ematen diegula. Bai, hemen etorri dira, igual euskararen bultzada horren alde beste agertu ez diren politikari batzuk, uste duzu gaurkoarekin igual zerbait hartu dutela edo bere iritzia aldatuko dugula. Espero dut, azken finean ikusi dute hemen zelan egiten duen ikastolak, ikusi dute amengo ikasleek zenolako postasunerekin bizi dute euskara, ikusi dute omenduekin, besteak beste. Badagola gogori nahi hori, eta ezin dutena jarraitu da, herritar hauek babes gabe usten. Alegia, orain nire ustez beren buruari galdetu beharko liokete, eta zergatik herritar hauei ez dizkiegu beste herritarrei bezala eskubideak aitortzen. Nik uste dut, nahiko nuke hausnaketa horrekin joatea beraien etzera. Vale, oie, eskerrik asko, ongi pasa, suposatzen dut, hau bukatuta, ere aisialdirako tartetxo bat hartuko duzuela. Noski, hori ere oinarrizko eskubidea da, eta horretarako ere hartuko dugu. Vale, oso ongi pasa, eskerrik asko.
Josu Reparaz daukagu gurean, momentu unkigarriak bizi dira Nafarroan izen hasiera honetan. Bai, azteko gure poza eguraldiak lagundu duelako, etorri garen abestetoki batzutatik ikusi dugu hori euria goian behan, eta horna iristea, eta ikustea hori ez, gure mezuekin batera eguzkia ateratzen zela oso pozgarria izan da egia esan. Eta diozun bezala oso momentu unkigarriak, nik uste dut oso rotuta dagoela festa hau, eta benetan nik uste dut herriberak merezi duela gure babesa, gure laguntza, egiten duten lan itzalagatik hemen herriberan ere nahi duten biztanleek euskaraz bizitzeko aukera izan dezaten. Ikastolen elkarteak bultzada ematen dio Euskal Herri osoan euskarari. Justo asteburu honetan Nafarroan atzo egin zen mobilizazio bat ere Iruñan. Euskararen aldeko asteburu berezia izan daiteke, ez? Hau. Bai, atzo han egon ginen gobernuaren aurrean. Beti esan izan dugu, 86 euskararen legea sortu horretik Nafarroan 15 ikastolak sortuta zeuden. Burruka horretan dihardugu, euskararen zabalkuntza Nafarroan. Egia da lege horrek oso asmonak izan zituen arren, bere sarreran egia da gero ez dela bilakatu tresnarakin bat, benetan hala nahi duten biztanlez, beraien eskubideak bermatuak ikusi ahal izateko. Horregatik uste dugu beharrezkoa dela gobernu hau eta hori zen atzoko gonbitea neurri zehatzak hartzera euskararen sustapenerako eta euskaraz bizi nahi duten pertsonen eskubideak bermatzeko, eta hori zen gure eskaera. Eta ikastolak hor jarraituko dugu, dakiguna egiten ez, gure ikasleak ezten eta gure ikasleak euskaraz bizi ahal izateko trebatzen. Eta giroz gainezka daude gune guztiak, hor ere euskara sustatu behar da ez, aisialdean. Hori da, hori izan da ikastolen konpromesua. Ez genuen euskara izatea nahi bakarrik bizitza akademikoko hizkuntza baizik eta nahi genuen hori ez, hizkuntza hori iramatea eguneroko dinamika ezberdinetara ez, pertsona dituzten beste eremuetara ez, eremu personalera, aizira, eta beti egin dugu lan, zentzu horretan nolabait ikasleak izan ditzaten aukerak ikastolatik kanpo ere euskara praktikatzeko. Eta horregatik sortu ditugu hainbat udaleku, hainbat topaketa ikastolen artean nolabait helburu horrekin ez, euskara sustatzeko helburu horrekin. Bueno, eskerrik asko tarte honengatik, orain supongo ere disfrutatzeko tarte izango. Hori ze bai, mila esker zuei. Orain arte bi bolondrez zeuden, baina batek ihes egin du, zure lankideak. Bai, bizka lotxatuta ematen du, baina ez da lotxatia, bera, Bai, zer, lan asko izan duzu edo? Bueno, hasieran lehenengo orduen, pizkat lasai egon da, baina gero pizkanaka jendea hurbiltzen etorri da, pizkat mapak, informazioak nola zegoen, guneak, eta ze aktibitateak zeuden pizkat gune honetan. Hemen zuen lana bolondreza da, nondik zatozte zuek? Begira, bizkaitarra gara, ni algortakoena eta nire lankidea lekeitxarra. Bai, eta bueno, ikusten dugu hemen zuek ze lan egiten ari zarete? Bueno, pizka bat da azkenean Nafarro Oinezeko pizkat guneak azaltzea, ze ointze berta laugarren gunean gaude, eta bueno, hemen pizkatzea ditatea da, gero, hemendikan nola lehenengo gunera joateko ibilbidea azaldu edo huelta eman nahi izatekotan, azkenean ibilbidea 4 kilometrotakoa da, eta pizkat gune bakoitzean dituzten kontuek agertzen die, eta pizkat azaldua bat etorri zaigu, taloa non daukagun, edo paella, eta pizkat azaldu, zona bakoitzen zer dagoen, horretaren gabiltza, eta bueno, beste arazoren badago, ume galduek edo, tikiak ematen ari gara, emateko telefonuek, eta holan umeak etortzekotan, arresteko pizkat lara, eta gurasoak etortzeko. Bai, amaitzeko, ez dakit erreleboa ematen duzuen, edo behintzan amaituta potetxo bat hartzeko aukera izango duzue? Bai, gube disfrutako, ordu bitan, justo aldaketak hagu, eta hor jongo zehozer jatea, eta kontzertu bat, urtz dator, eta, bueno, aspaldiko partez otako dugu zehozer, bai. Bueno, animo, eta gero ongi pasa. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuen.
Zer moduz? Ba oso ongi, egun pasatorri gara, eta pixkat herriberan euskara bultzatzera, eta oso gustora. Eguraldia, bueno, pixka fresko, baina gustora. No, berokiarekin ez da? Berokiarekin oso gustora, bai. Horrela jaukagu aitzakia neguko arropa ateratzeko? Hoixe, ba, bai. Eta giroa momentuz ongi ikusten duzu? Bai, bueno, ja badabil jendea, eta pixkanaka, eta ari gara biltzen hemen, eta. Bueno, oie, oso ongi pasa, ez dizugu denbora gehiago aldu araziko, bale? Bale, eskerrik asko zuri. Euskararen festa urrian ilusio tinkoa, lautarako lur nabarra lili festa litora. Aizea eta argia, soso eta lilia, egun hartan batekinik euskaraz ari dira. Ekin herri bera, handa gure aukera, naturaren doinuan, gozen denotan zautera. Beste kuadrilla bat topatu dugu, bakarrik utzi dutere kamara aurrean. Nondik etortzen zarete? Iruñatik etorri gara. Iruñatik. Eta zein da plana gaurkoa? Plana, kontzertuak ikusi batez ere, taloak erosi, eta kamisetaren bat baita ere. Taloak bazkarirako? Bai, bazkaria eta maiketako guztia, bai. Dena batera? Bai. Eta kontzerturen bat berezik ikustera, ala... Niretzat modus operandi, eta urtz. Eta urtz, bai. Osa nostalgikoa. Bai. Bueno, oie, ongi pasa. Berdin. Venga, eskerrik asko. Aio. Ikastola, ametsak egi bihurtuz kolorez jantzigara, zu ere bazara argin loreztatu ezkara. Bidea pausoka eraikiz oinez elkar lagunduz, Nafarroa beratuz denok dantza dezago. Mugimendua sentitu gure ritmoa entzun, herri beran beti zara ongi etorria nago. Gure herri geroaren argi, orainaren herri eutxuskarari, erroenari, auzolanen lokarritzi.